Nafar gobernuak gure aurka egin zuen prozesu judiziala gelditu ondoren, akordia lortu genuen Lizarrako udaletxea, Nasubintza eta Nafar gobernuarekin. Akordio horretan, lapuntu nagusia adostu ziren, eta gaztetxeko kideok hasieratik bertatik bete genuen itzatu dagoa. Horri esker, ondoko aurrera pausoak eman dira, etxe bizitzetan egokitzapenerako obrak egin dira, alkiler sozialaren baitan jendea bizitzen hasi da, mankomunitateko obrak egin dituzte eta Nafar gobernuko zerbitzu sozialak lekualdatu dituzte. Hiru urte geroago, eta beraien proiektu guztiak sekulako diru inbertsioekin bukatu dituzten bitartean, ez dira gai izan guri dagozkigun espazioak erregularizatu eta bi eraikinak konektatzen dituen ate bat egiteko. Honek, agerian uzten ditu instituzioek autoantolakuntzan oinarritutako proiektu politikoei ipintzen dizkieten oztopoak. Era berean, hiru urte hauetan zehar irakaspen argia atera dugu. Instituzioekiko konfidentza soilarekin ez dela garaipenik lortzen. Beraz, antolakuntza eta borroka ezinbestekoak dira. Honen bitartez eredu instituzionala gainditu eta logikatikat jarduna izateko. Honen adibide da, akordioa bete sugarra edatu, kanpaina hasi bezain laster, prozedura burokratikoak nabarmen azkartu izana. Mugitzen ez bagara, borrokatzen ez badugu, antolatzen ez bagara, moaz gabe gaude, eta sugarra gaztetxak beste hiru urte emango ditu egora ez egonkorrean. Desalojo arriskuaren mamua gainean duela. Ezinbestekoa da, kaleak hartu eta udaletxe zein Nafar gobernuari akordioa lehenbailehen bete ezatela exigitzea.